esan daikegu hemen dauzen obrak munduan dauzen erreprodukzioetatik onenak direla. Eta asko dire lehengo berreginak. Artelanak gehien bat arte klasikoa izango da, gure kolizioaren erakusketa eliza honetan, Maria Bihotzaren elizan, dekoguna izango da erakusgai 20%. Gure kolizioa zati bat dekogu hemen eta beste zati bat dekogu Mirasol kontiaren egoitzan. Bilboko Berreginen Museoa erabaki zeuenean hona etortea, izan kasualitatea, izan kasu honetan Bilboko Udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak inguru honegaitik apostu bat egiten ebelako. Apostu argia eta gainera hemen artelanak erakusteaz aparte, antolatuten dire beste ekitaldi batzuk, eta ekitaldi horietan danerik dekoguz elkarteak, inguruko elkarteak, Bilboko elkarteak, eta batez be mugimendu sozialak, ez? Momentu honetan aldi baterako erakusketa bidekoguz, lehengo erakusketa mito biziak, Akropolia mito biziak, hau urriaren 23an antolatu egin zen, aurkeztu egin zen, eta aste santura arte egongo da ikusgai, eta lehengo solairuan kokatuta dekogu. Honegaz gure duguna erakutsi da Akropolia, Partenoia eta Atenea baino gehiago dala. Askok bakarrik fundatzen dabe edo sustatzen dabe Atenaz, Partenoia eta Ateneagaz, eta guk gure duguna da erakutsi askoz be gehiago dala. Gero, bigarren solairuan dekogun erakusketa da, batez be Gabonaldireko erakusketa. Bilbo, zubi. Hemen dekoguzenak dire, 19 maketa, 19 maketa horiek Jaime Laitak inekoak dire, paper matxen inekoak, eta erakusten dozkuna da, 1300 eta 1902 arte egin ziren zubien erreprodukzioak. Orduan oso polita, oso ikusgaia da, eta pentsetan dugu gainera Gabonakaz lotuta eta Bilboko hiriagaz lotuta dagoezela honek zubiak. Beste museo batzukaz, Itsas Museoa, Euskal Museoa eta hemen San Francisco kalean dagoen espogelagaz antolatu egin doguz erakusketa eta konferentzien edo hitzaldien ziklo batzuk. Orduen apurbet, esposaketa hau da beste 3 horiekaz egiten den esposaketa konjuntua. Lehenengo Gabonatarako ekitaldi bereziak antolatu doguz, eta abenduaren 15ean komentatu dugu, lehenengo elkarteakaz, inguruko elkarteakaz lan egiten dugu, eta hemen museoan trueke azoka hartuko dugu, gure barnean. Gero, 22an dekogu antzerki ikusgai berezi bat, hori da 3 urtetik 10 urte bitarteko umeantzat, eta da antzerki berezia. Hemen jokatzen da umean imaginazioagaz, baina kontuan hartute be zein dan errealitatea. Abenduaren 26-8an dekoguz gure tailerrak. 3 tailer dire, egun bakoitzan tematika berezia da, eta tematika lehengo gunean da aldi baterako esposaketarena, Akropolia mito biziak, eta hor tetradrakmak egingo dabez,
Tetralagman reproduzioak, gominolan eta txokolatean, solan ikasiko dabez bebai matematikaki zelango erlazio matematikoak dauzen, eta erabiliko dabez beste moneta batzuk, ez? Eta ikusiko dabe zein dan gure aldi baterako erakusketa hori, ez? Akropolia mitobiziak. Bigarren egunerako dekogun zubi, Bilbo zubi esposaketagaz batera, beste tailer bat antolatute, orduen egingo dabez zubitxoak, eraikiko dabez, pintzak eta hotzak eta erabiliz, lango materialak erabiliz, eta ikusiko dabe noski Bilboko hiriko zubien zelango aldaketak egon diren, eta zelango ereduak erabiltzen ziren Bilboko aldebiek batzeko, ez? Hirugarren egunerako egiten duguna da deitu dotzegu tailerrari Samotrasiako zapatillak. Zergaitik, erakutsiko dotziegu zelan benetan diseinatzerakoan, markak diseinatzerakoan askok erabiltzen daben irudia izan daitekela greziar jainkotxoenak. Kasu honetan, Nike zapatillak, esate baterako, nondi dator, Nike Samotrasiako garaipenetik dator, irudia. Orduen, ikasiko dabe diseinatzen, baina greko jainkoak irudi moduen erabiliz. Urtarrila bian dekogu ipuinkuintalaria, kasu honetan egiten dabena da Bilboko subiz loturiko ipuin kontaketa bat. Eta hurrengo gunean, hiruan bebai, dekogu zirku tailer bat. Orduen hor, imaginazioa, zirko eta magia nazten dugu hemen museoan, eta oso ikusgai polite izaten da, ez? Eta ja, azkenengo ekintza moduan eta berezia beti eskaintzen da museoan bertan kontzertu bat, ez? Eta kasu honetan, Iban Ferreiro eskainiko dozku kontzertu hori. Urtarrilak 4an, arrastiko dugu, hauealdiko 9etan, 10 euro gaitik, eta hemen berton, 200 pertsonantzako aforoa dekon Bilboko Berrinen Museoan, San Francisco 14an. Berreginen museotik Alondiga Bilbaora egingo dugu salto izan ere, Gabonetara begira umeentzako tailer bereziak antolatu dituzte bertan. Gabon arte ekimenaren bidez, 5 eta 12 urte bitarteko haurren artean sorkuntza sustatu nahi du espazio honek. Tailer parte hartzaile hauek 5 ataletan bereizi dituzte. Artea eta teknologia tailerrean 3D inpresioaren prozesua landuko dute umeek eta eranskailu digitalak egiten ikasiko dute. Musika eta ikusentzunezkoak tailerrean light painting teknika ezagutzeko aukera izango dute. Bideo sorkuntza tailerrean aurrak bideo instalazio batean murgilduko dira eta dantza garaikidea tailerrean aldiz jolas ritmikoak eta koreografiak egingo dituzte. Eta bukatzeko arkitektura tailerrean modulu eta material birziklatuen bitartez hiri baten maketa eraikiko dute.